Kaixo, ongi etorri Scratchen beste bideo batera, eta oraingoan tokatzen zaiguna daia laberintua amaitzea. Orduan, jarraituko dugu lehen geunden lekuan, eta egingo duguna da, lehen esan dugun bezala, giltzak jarri, atetxo bat jarri, denbora jarriko dugu, eta gero ikusiko dugu nola sortu Scratchen kontu bat, eta gure jolasa gorde edo publikatu. Orduan, hasiko gara, ate bat sortzen, eta hori egin beharko dugu objektu bat bezala, hemendik. Eta kasu hontan, margotu egingo dugu. Orduan, emango diote margotu, eta adibidez, kolore marroiakin edo, egurrezkoa izango balitz bezala, egingo dugu karratutxo bat. Berdin da ze tamainakoa geratzen zaigun, gero txikitu dezakegu. Gutxi gora bera horrela, eta jarriko dugu, guazen bigarren pantaila ikustera, atia ondo jartzeko, eta jarriko dugu adibidez, hau baldin bada amaiera, hementxe. Eta txikitu ingo dugu, 50 edo. Vale, listo, orduan, behin atia jarrita, guazen gehitzera giltzak. Giltza gehitzeko, emango diogu hemen aukeratu pertsonai bat, eta hemen nunbaiten dago giltza bat, hemen txe. Kei, edo ki, eta bikoiztu ingo dugu bi giltza jartzeko, erabiliko ditugu bi giltza. Tamaina aldatuko diogu, bestiari ere, eta adibidez jarri dezakegu bat hemen dikun, hemen bat hemen goian, eta beste bat, hemendik da, hemen behan. Hortxe. Orduan, ja dauzkagu bi giltzak eta atea jarrita. Oin, dakagu arazo bat, eta zein da, lehenengo pantailan ere agertzen direla. Guazen hori konpontzera, beste pertsoneakin egin dugun bezala, oraingo hontan jarriko dugu banderan klik egitean eskutatzeko, hasieran ez dirako agertu behar, eta noiz agertu beharko dira? Atzeko oiala level 2ra aldatzen denean. Orduan, atzeko oiala level 2ra aldatzen denean, erakutsi. Eta egingo dugu 3 objektuetan. Klik egitean. Eskutatu, eta erakutsi oiala aldatzen denean, level 2ra. Azkenakin berdina. Erakutsi, eskutatu, hasieran eskutatu, atzeko oiala aldatzen denean, erakutsi. Listo. Eta azkenengo gauzatxo bat, gehituko dioguna da, hauek nahi gabe ez mugitzeko, jarriko diegu bakoitzari kokapena beti berdina izateko momentu hortan dakagun kokapena. Hortxe, eta hortxe. Eta ez zaizkigu zenbakitxoak aldatu, hau da, 140, eta minus 125, hau da, 202, eta 99, eta hau da, 208 minus 28, hori ondo dago. Listo, oin bai. Probatuko dugu funtzionatzen duela. Agertzen hau ez dut ondo jarri. Orduan, guazen zenbaki horiek aldatzera. Hau izan beharko litzake, minus. Vale, oin bai. Hortxe, eta zait aldatu. Punto jarri diot. Jazta. Oin bai, perfecto. Vale. Behin hori inda, programatu beharko dugu lehenik eta behin giltzak hartu ahal izateko. Eta horretarako gauza berri bat ikasiko dugu, eta hori dira aldagaiak. Vale. Aldagaiak
erabili daitezke gauza askotarako, adibidez bizitzak jartzeko, edo gero ikusiko gu nola erabili denbora jartzeko, edo adibidez kasu hontan zenbat giltza hartzen ditugun kontrolatzeko. Ni beti esaten dudan bezala, aldagai bat da kutsatxo bat bezala, non gordetzen ditugu zenbaki batzuk, bale? Eta zenbaki horiek aldatu egin daitezke. Horregatik deitzen dira aldagaiak. Bai, hasieran adibidez 0 giltza aukiko ditut, bat hartutakoan 0 hori bat izatera pasatuko da, beste bat hartutakoan 2 izatera, eta horrela, lortuko dugu giltzak kontatzea. Simplea da, eta hori ikusiko duzu asko hobeto programatzen degunean. Hasiko gara, ja aparte, bestela asko luzatuko zaigu, guazen aparte jartzera, banderan klik egitean, aldagai bat sortuko dugu, eta jarriko diogu izena giltzak. Larri hobeto, giltzak. Ados. Eta ja sortu zezkigu hemen giltzak, edo sortu zaigu giltzak aldagaia. Orduan, hasieran, zenba giltzaz euki beharko ditugu? 0. Orduan, guazen jartzera giltzak, ezarri giltzak 0ra. Kontuz, ezarri eta aldatukin, ze gauza ezberdinak dira, bale? Aldatukin egingo du gehitzen jun, eta ezarrikin hartuko du balore hau, gu jarritako balore hau. Orduan, ezarri giltzak 0ra. Hasieran giltzak 0 izateko. Eta ondoren, egin beharko duguna da, etengabe, eta baldinekin konprobatu giltza ukitu dugun edo ez. Giltza hori ukitzen baldin badegu, hemen, ukitzen, kei ukitzen badegu, egin beharko duena da, aldatu giltzak bat unitate. Zingo du honek, gehitu bat giltzak aldagaiari. Eta giltza hori ja hartu degunez, jarriko dugu hemen eskutatzeko. Vale. Eta berdina bigarren giltzakin. Bazen bikoiztera, eta hemen aldatuko dugu kei bira. Orduan, honekin ja, bigarren giltza ere ukitzen degunean, aldatu giltzakekin ingo du bat gehitu eta eskutatu. Bazen probatzera. Hola, trampatxo hain da. Vale, jungo gara giltza batera edo zeinetara. Eta vale, indet hemen faio bat, eta horrela ikusi dezakezue nola ez degun lortzen, hemen jarrita eskutatu, giltza eskutatzea. Gaudenez, xagua programatzen, desagertu dana xagua da. Orduan, honek ez digu balio. Guazen hau, ezabatzera, eta hon ikusiko dugu nola egin, giltza hori desagertzeko. Horretarako, jun beharko gara, gertaeretara, eta gauza berri bat ikusiko dugu, dala, bidali mezua. Vale? Ingo duguna da, hemendik bidali mezu bat giltzari esanez eskutatzeko. Hau da, mezu bat sortuko dugu, eta dituko dugu eskutatu giltza bat. Eta ingo dugu beste mezu bat bigarren giltzarako. Mezu hauek desberdinak izan behar dira, bale? Ze mezua berdina bada, giltza bat hartuta, biak eskutatuko dira bestela. Orduan, eskutatu giltza bi. Vale, dakagu giltza bat eta giltza bi. Eta oin bai, giltzara juten bagara, egin dezakegu, eskutatu giltza bat jasotzerakoan, eskutatzeko esan, eta bigarrenakin, eskutatu giltza bi mezua jasotzerakoan, eskutatu bigarren giltza. Eta oin bai, funtzionatuko digu, eta ez lehen bezala. Vale, guazen ona, eta oin bai, eskutatu da giltza, eta gehitu digu giltzetara bat. Eta guazen probatzera bigarrenakin, vale, nahiko zaila da. Hortxe,
Eta bigarrenakin gehitu digu beste bat, eta ja lortu ditugu bi giltzak. Orduan, garrantzitsua, ez jartzea hemen eskutatu, baizik eta mezu bat bidali behar diogu giltzari esaten eskutatzeko. Eta oin, faltako zaiguna da, jartzea bi giltzak lortu ditugunean, ate hori desagertu dadila gu pasatu ahal izateko. Vale. Ez dugu jarri baita, hemen, ate hau, ukitzerakoan guk traspasatu dezakegu. Ahaztu zait jartzia, hemen, kolore hori ukitzerakoan, hasierara juteko. Bazen hau aldatzera, hortxe. Hogei, hobeto gelditzeko, eta oin bai. Vale, oin ja, marroi hori ukitzerakoan ere, hasierara bueltako gara. A ver, txain, hor. Eta... guazen ondo kokatzera, listo. Orduan, marroi hori ukitzerakoan ere, hasierara bueltatuko gara, lehen ez dugula jarri. Eta, oin bai, giltzak hartzen ditugunean, ate hori desagertu beharko da. Edo ireki, o, bueno, desagertu ingo dugu. Horretarako, beste gauza berri bat, erabiliko dugu, berriz ere, baldin, eta baldin honen barruan, hauxe, berdin. Eta hemen jarriko dugu, giltzak, hemen, aldagaietik jarri dezakegu giltzak, giltzaken balioa bi denean, giltzak berdin bi denean, bidaliko diogu ate horri mezu bat, esanez, ireki atea. Orduan, ate horrek jasotzen duenean, ireki atea mezua, egin beharko duena da, eskutatu. Eta bain bai goazen probatzera, nola pasatzen garenean giltza biak hartu eta eskutatzen da natia. Eta amaierara jongo gara eta jazta. Lortu dugu. Orduan, honekin ja, jolasa amaituta. Ikusi dugu nola giltzak egin puntu bat emateko edo, eta gero giltzak bidianean ate hori desagertzeko. Eta bain, guazen konprobatzera. Dena ondo da bilela. Vale, hauek ikututa hasierara joango naiz. Vale, honekin ere. Giltzakin gehituko dit bat. Beste giltzakin gehituko dit beste bat. Desagertu da ate hori, eta ja amaierara joan gaituzke. Perfecto, ba hau izango zen, gure laberintua. Esan dugun bezala, guk bi pantaiak inin dugu, baina zue gehitu ditzakezue modu berdinean, pantaia gehiago, vale? Orduan, honekin ikusiko dugu nola jarri oin, denbora, eta horrekin ja amaituko dugu. Denbora jartzeko oso erresa da, eta hemen beste horrelako bat jarriko diogu. Eta oin, etengabe. Eta zein beharko du etengabe? Hemen dago aukera bat jartzeko kronometro bat. Baina ez zait asko gustatzen. Proba egingo dut erakusteko, eta ez bada ondo geratzen aldatuko dugu. Da pixka zuek ikusteko nola geratzen da. Orduan, guazen jartzera adibidez
aldagai berri bat, kronometroa edo denbora izenarekin, eta egingo duguna da ezarri denbora etengabe hasieran 0ra eta etengabe ezarriko dugu denbora kronometroaren denborara. Berrabiarazi kronometroa, abertza gertatzen. Vale, hasi da denbora kontatzen. Bain dezakegu honekin, bai. Eta amaitzen degunean egin beharko duguna da denbora hori amaitu denbora hori gelditu eta jartzeko adibidez hemen. Horrela, modu honetan. Orduan, utziko dugu denbora orgoian, eta, karo, nik ezin dudan nahi da amaieran hau hartu eta forma aldatu ona ekartzeko. Orduan, modu bakarra da beste denbora bat sortzia. Hau da, sortuko dugu denbora bi aldagaia, hasieran izango dela 0, por si acaso jarriko dugu hemen, denbora bi 0, eta honekin egingo dugu berdina. Denbora bi izango da kronometroa. Orduan, honekin dauzkagu bi denbora, bat eta bi aldi berean dijoazela, bai, gelditzen baldin bat ikusten biak nola dakaten denbora berdina. Orduan hau erabiliko dugu hemen erdian jartzeko amaitzen dugunean. Hemen. Eta ona. Eta, karo, hemen molestatzen digunez denbora honek, egin beharko duguna da, hasieran eskutatu. Aldagaiak eskutatu ditzakegu, pertsonaiak eskutatzen ditugun bezala, egingo duguna da, eskutatu denbora bi, eta amaiera heltzen danean, hemen txe, ez barkatu hemen ez, nundakat hori, bai, hemen, amaiera heltzen danean erakutsi denbora aldagaia. Eta eskutatu dezakegu denbora bi. Erakutsi denbora bi, eskutatu denbora, eta hemen eskutatu denbora bi, eta erakutsi denbora. Orduan oin bai, dakagu denbora bat biztan, eta amaierara heltzen garenean, trampa ingo dut, denbora bi geratzen da biztan eta denbora bat ez. Orduan, ikuste zuen moduan jarraitzen du denborak aurrera, eta faltako litzaiguke jartzia amaieran justo amaitzen denean, osea, gutxi gora bera hemen, ezabatu ez gelditu dena. Eta honekin duena da, jolas denaia guztia gelditu. Guazen ona, guazen dena ondo egitera, giltza hartu, amaierara, eta lortu dugu, eta hemen agertuko zaigu denbora. Listo, oin baia jolasa guztiz amaituta, denborakin, giltzakin, eta gauza guzti horiekin, eta erakutsiko dizuet nola egin dezakegun kontu bat sortzeko, eta bertan jolasak publikatzeko. Orduan, oso sinplia da, eta egin beharko duguna da, lehenengo, hemen batu Scratchera, hemen jarri beharko dugu gure nombre de usuario, esaten dana, gure erabiltzailea edo, nahi dezutena asmatu, nahi jarri dezaket duplay, dela, duplay, Scratch. Sortuko dugu hemen kontraseina bat, edozein, jarriko dugu ez ikusteko, hemen ere berdina, eta nila badakat kontua sortuta, eta ez diote emango, ja esaten dut, nombre de usuario ocupado, ja badakat izen honekin kontua sortuta. Baina egin beharko dezutena da eman hemen siguiente,
eskatuko dizue korreo bat, hau da, Googleko korreo bat, edo beste zerbaitena sartu dezakezue, eta horrekin ja kontua sortuko dizute. Eta gero, behin kontua sortuta erabili dezakezue Scratch Online hori kontutik, baina, erabili dezakezue jolasak gordetzeko, baina ez dizue utziko publikatzen. Publikatzeko, jun beharko zarete, zuek sartu dezuten korreo horretara, Googleetik, hemen, Gmail edo baldin bada, hemendik, Gmailera, eta izango dezu hemen korreo bat, non aktibatu behar dezuten, botoi bat sakatuta, konfirmatu behar dezuten, zuek zaretela kontu horren jabeak edo, eta hori ondoren ja, bai utziko dizuete publikatzen jolasak. Orduan, behin ja kontu hori sortuta, nik ingo dut hasi saioa nire kontuan sartzeko. Vale, oin bai. Sartu naiz nire kontuan, eta agertzen zaite hemen nire kontua, juten banaiz profilera ikusi dezaket nire profila, nire gauzetara juten banaiz ikusi dezaket nire jolasak eta holako gauza, bueno, ikusiko dugu. Eta nahi baldin badegu hau, jarriko dugu hemen laberintoa Scratch. Laberintoa Scratch. Ematen badiogu, behin esan dugun bezala, kontuan sartuta eta zuen korreotik permisua emanda publikatzeko edo, zuen korreotik mezu horri erantzun da, emango diogu hemen partekatu, eta ja, hemen berriz ez dit izen aldatu, jarriko dugu berriz laberintoa eta jazta, ja dakagu publikauta. Felicidades, compartiste tu proyecto. Vale, hemen idatzi dezakegu guk nahi dugun azalpena edo jolasari buruz, eta listo. Ber dentro sakatuta, sartuko gara berriz Scratcheko gure jolasa nahi baldin badugu editatu edo nahi dezuena. Orduan, juten bana esoin probatzearen nire gauzetara, emango diot, por si acaso gordeko dut kopia gisa baita, gordeko dut ordenagailuan, vale? Eta, oin bai, nire gauzetara juten banaiz, agertuko zait, bai kopia gisa oin eman dio dana, ezabatuko dut, eta agertuko zait nire Scratcheko laberintoa. Hortxe da. Profila, adibigoazen profilera ikusteko, eta hemen agertzen dira nik dauzkadan, ja publikatuta dago, ni dauzkadan jolasak. Eta hemen, zuen lagun bati esaten badiozue, zuen profila hemen bilatzeko, eta hori, jolastu ahal izango du zuen jolasen. Hazen sartzera berriz, ikusi barnean. Eta hemendik, ikusi dezakezue berriz, nola dagoen gordeta zuen jolasa. Nola dagoen eginda, barkatu. Vale, honekin ja, amaitu dugu laberintoa, publikatu dugu, eta amaitu dezakegu, pixkat, jolaste.
Bueno, ikusten duzuen moduan oso zaila da tranpak gabe pasatzea, eta momenturen batzutan egin behar izan duguna da hemen, hau ez da ikusi, baina pertsonaien abiadura gutxitu hemen, denbora gehiago jartzen, edo hemen ere jarri dut 4 segundu, eta xagua asko hobeto kontrolatzeko lehen 5 pauso geneukan lekuan, orain 4 pausu jarri ditut. Vale, orduan, bueno, horrekin jun gaitezke pixkat jolasa, nivelatzen edo. Vale, honekin, listo, ez de lortu amaitzea, oso zaila da, baina, bueno, erraztu daiteke gauza horiek aldatuta. Vale, orduan, honekin amaituko dugu, eta hurrengo bideoan ikusiko gara. Agur!